Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Mikel Urroz aktoresa dugu platoan. Hemen Iruñan jaioa, baina duela urte pilo bat joan zen Madrilera ikastera. Eta Madril eta Iruña artean egonda lanean urte hauetan zehar. Galdetuko diogu ea zertan eta non dagoen oraingoan. Ongi etorri, Mikele Urroz. Hemendik Iruñetik zaude orain edo... Hori da. Iruñetik, beti joan eta itzuli, ez? Joan eta itzuli, bai. Beti Madril eta Iruña edo Euskal Herria artean. Zezu hemen jaioa zara, ez, Iruña? Bai, Iruña jaioa. Baina joan zinen... Eta joan nintzen ikastera, Madrilera. Hor lanean ibili nintzen, nago. Zenbat urterekin joan zinen Madrilera? Joan nintzen, 18ak bete nituen Madrilen. Bale. Bizitza erdia. Erraz esaten da. Daramazuan. Ostras! Bai, bizitza erdia eman dut Madrilen eta hemen arte, hori ja. Bi lekuen artean, ez, ja. Ez dut, esaten nuen, hautatu garuzu bat, eta ez be, joango naiz Euskal Herria lan baterako, eta azken hasten dut, ez ni bi lekuetan. Claro, gainera nahiko gertu daude, ez? Hori da. Ze batzutan pesatzen dugu urruti daudela, ez? Hombre, bi mundu oso ezberdinak dira, ez da? Horregatik, urrutiago daudela, ez? Uste dugu, edo sentitzen du ni behintzat. Gero eta gutxiago, ez? Gero bizitza, era batera egiten duzu edo sortzen duzu, eta ja, zuretzat normaltasun bat, ez? Sortzen da, ez? Bi mundu horien artean. Hori da. Orain hemen, orain Iruñan, sorkuntza lanan, nago. Ze ondo. Bai, Maialen Diaz Urrizarekin, hori kontatu izua lehen. Bai, gainera bera ere hemen egona da. Hemen egona da, hori da, eta, sorkuntza lanan gaude, udalbiltzari esker geuretik sortuak deialdian parte hartu dugu, kriston sortea izan dugu, eta antzeslan bat, sortzen, eraikitzen, prestatzen, hori da. Eta gero Madrilera joan zinen, 18 urterekin, baina joan zinen ikastera edo... Ikastera joan nintzen. Ikastera. Antzerkia ikastera. Bai, ni institutuan nengoela, egon nintzen Nafarroako Antzerki Eskolan, kurtso motzak edo egiten, 15-16 urterekin, eta egin nuen Iturrama institutuko antzerki taldean parte hartu. Beitu? Reyes Ilintxetak eramaten zuen. Horren idazlea, kazetaria. Eta gero hori, 17 urterekin edo, batxilleratua bukatu, eta ez nekien zer egin, Bilbora joan arte ederrak egitera, edo antzerkia ikasi, eta, banituen lagunak Madrilen ikasi zutenak, eta esan nuen, saiatuko dut, eta joan nintzen, eta azkenean geratu nintzen ikasten, eta hor lanean hasi. Artearen mundu horretan ez murgilduta, ez? Ze arte ederrak, antzerkia hortartean. Bai, egia da, arte ederrak ez dela nire eremua. Bale. Da, 16 urterekin ez, maite nituen gauzak artearen mundukoak zirela. Baina antzerkia egitea beti gustoko izan dut, txikidanik. Ez daki zergatik, misterio bat da, badut musikaria den osaba bat, Carlos Urroz, bai, eta berarekin musika eta dantza afrikarrak egiten ditu, eta nire izebarekin, Anabelen Gartiarekin, eta hortan ibilintzen pixkat klasea jasotzen dantzan eta hemen hori antzerki kurtsoak egiten, baina txikidanik antzerkia egitea gustoko izan dut, etxean, lehengusuekin, anaiarekin, jolas moduan. Beti hori, mozorroak, jarriz, probatzen, historiak sortuz, kantak. Zein divertigarria den hori, ez da gero galtzen dugu, ez? Nik uste? Hori da. Aur gehienei, ez guztien zaio hori, baina nire kasuan,
bai aurkitu nuela, bueno, leku Zure propio bidea, bat. edo, Bai, hori da. leku propio bat, ezakit. Gustora sentitzen zinen Hori hor da. txokoa. Eta hori ez da edo- erraza, Osea, ni esaten du zeren gero lagunekin hitz egiten duzu eta edo hori ni bai aurkitu nuen hor. Netza leku bat zegoela. Hor. Eta orduan nola hasi zenuen hor bidea. Hor hasi nuen bidea. Eta nonik hasi zenuenan Eta Madrilen? ikasi nuen Resad Resaden, eskolan. bale. Hori da. Frogak egin nituen, ez ninduten hartu lehendabiziko batean, gero urte bat geratu nintzen William Layton eskolan, baita ere, Iruñako, ez, indepillo ikasi zen Bai, hor. asko, bai. Eta urte bat egin nuen, eta gero bigarren aldiz frogak aurkeztu nintzen, eta hartu ninduten, eta hor egin nituen 4 urteak. Eta gero ja bukatu, eta formakuntza jarraitu nuen, ez? Niretzat interesgarriak ziren eskoletan edo instituzioetan, ez? Konpainia Nazional Teatro Klasikoan baita, formakuntza bat egin nuen, Teatro Abadian, Madrilgo leku, niretzat interesgarriak ziren lekuetan. Eta, bai, antzerki garaikideko baita kurtsoak, momentuan deklandone lanez ingelesaren teknika baita. Nire teknikak ikastea asko Gustoko duzu? Bai, beti izan dut gustoko. Teknikak ikertu eta salan frogatu eta sorkuntza teknikak, ez? Horretan ibili naiz. Batzutan gertatzen da, ez, mundu honetan, jendea ere askotan hitz egiten du talentuari buruz, ez? Bai. Eta batzutan formakuntza beharrezkoa ez dela edo, zenbait pertsonek horrela pentsatzen dute, ez? Bai. Zure ustez garrantzitsua da teknika eta formakuntza hori izatea? Garrantzitsua da, bai, nik uste baiet, baina uste dut baita belaunaldien kontua dela, Bale. Osea, zen nik uste, ni sortea izan dut beste belaunaldi batzuekin lan egin dudalako, eta horrek baita erakutsi dit, zeudela lehen beste belaunaldi batzuk ez dutela eskolarik, eta beren eskola bizitza zela, eta Esperientzia edo, eta esperientzia, eta holtzan orduak eta orduak ematea, eta birak egitea, eta karretera manta, eta hori, eta egun osat, eta hori izan da bere eskola. Eta uste dut ez dela bakarrik arte eszenikoen gauza bat, baizik eta belaunaldi batzuena, ez da? Ez zegoen, gure belaunaldiak ikasteko aukera izan dugu, eta eremu publikoetan ikasteko aukera, ez? Baina egia da leheno, ez, azkenean. Aita uste dut, bai. Bai, diozuna, ez? Igual etxean ikasitakoa edo gurasoetatik seme-alabei erakutsitakoa, eta batzutan jarraitzen zen, ez? Aitaren bidea edo normalean, leheno aitaren bidea. Edo bakoitza bere kaxa, ez? Bilatzen zuen hor. Baina bai, ni hori uste dut nire belaunaldiko gauza dela, baina baita ni oso gustoko duen gauza bat da. Zu pertsonalki. Bai, eta baita klaseak ematea, hori transmititzea eta probatzea, eta uste dut hori sortzaile edo aktore, nire kasuan, bakoitzari, ongi etortzen zaion tresna bilatzea, zen teknikak daude, amaika mila, ez? Agian fisikoagoak direnak, antzerki fisikoa deritzona, edo psikologistagoak, ez? William Laytotik etortzen dena, ez? Teknika Amerikarratik etortzen direnak. Baina, edo Stanislavski, ez? Rusiarra eta hortik etorriko, dagoela denetarik, edo Txehov, ez? Dela imaginarioena ustez baita, ez? Dela teknika oso, imaginazioak daukala botere nagusia. Pisu handia. Pisu handia. Denetarik dago. Nik uste, nolaztean, cada maestro tiene su librillo, bakoitzak, ez? Urtetan zehar, hemendik pixkat hartu, hemendik pixkat ezakizer, eta bakoitzak hor gero lan egiterakoan hartzen du bere motxila eta behar duena erabili. Eta segun zen lan motarako, zen eta gauza bera ikusentzunezko beharrak, ikusentzuneztarako beharrak, lan beharrak edo antzerkiak eskatzen duen lan mota edo entrenamendu mota. Zuzenekoa edo kamera, ez da gauza bera.
Eta zer gustoko duzu gehiago edo... Beti galdera hori ez Bai, egiten. Claro, normala da, eski osea, bueno, bereizita dauden munduak direlako, baina... Eski oso ezberdinak dira, ez? Beti pentsatzen dugu oso, bueno, eta badute, logikamente, haien lotura, ez? Baina egia esan, osea, lan mota oso ezberdina da, bat eta bestea. Oso ezberdina da. Eta ez da gauza bera zinema, edo telebista, edo... Ez da gauza bera, ez du zer ikusirik. Bueno, igual pixka tenetarik egitea, ez? Baita ere da... Ni ez dut, osea, ni egin du ikusentzunezko eremu horretan edo arloan, claro, ni den pixkat probatu, oso gutxi probatu dut, ez, telebistan oso gutxi, zineman gutxi, baina ikusi izan dut hori oso dispositibo ezberdinak direla, ez? Eta antzerki munduan aritzen naiz gehien bat, eta da gustoko dudan. Horra zure etxea, ez? Bai, horrela sentitzen dut, egia da. Azkenekoa izan zen, bueno, ni Patria ikusi nuen, azkeneko gauza, ez? Eta hor gustora. Ez da azkenekoa izan da... Nik ikusitako azkenekoa bintzat, baina. Uda honetan estrenatu genuen Hit, telebista, RTV-en. Bale. Eta, bueno, pertsonaia txiki bat, baina egia da egon nintzela garrabatzen udan zehar. Hit, ez dut ikusi? Hit da, telebistako seria. Eta joan den urtean ez, 2019an estrenatu genuen La Virgen de Agosto. Jon Astroa eta Itxaso Arana. Itxaso Arana, egia da. Hemengoa den baita lagun mina sortua, bien artean sortu zuten, pelikula, eta horretan baita parte hartu nuen. Eta bai, hori da, baina bueno, azkenekoa zuk ikusi zenuena hori da, eta bai. Eta HBO-n, pandemian justo, konfinamenduan atera eta eszenario zero hori oso gauza polita izan zen zen. Nik uste beste kontestu batetan ez zen jaioko. Claro, hori zen... Horrelako formatu arraro. Covidaren beharrak ez, o Covidak behartuta ez? Hori da. Nolakoa izan zen? Kontatu pixka bat horren historioa ez? Bueno, Irene Eskolar eta Barbara Lehenik sortuta, konfinamendu gogor horretan ideia hau izan zuten, eta hori da eszenario zero du izena, eta da antzeslan obrak, bueno, da zinema eta antzerkiaren arteko hibrido bat, ez da zinema, ez da antzerkia, baina antzerki obrak dira, osea, estrenatutakoak, jada, eta bere bira edo bere bizitza izan zutenak. Zegu, hau grabatu genuen 2020an udan, batean, ez, bueno, karo, kriston krisia... Hori da. Bai, hau ere horregatik sortu zen, ez? Piskat horri buruz hitz egiteko, ez? Izan zen nahiko. Hori da. Kolpe galanta guztientzat, ez? Eta ikusi ziren, industria honek dituen beharrak, ez? Eta gabeziak. Gabeziak eta birtuteak baita zen. Baita, noski. Hori, nik uste proiektu batzuk sortu zirela, beste egoera batetan, adibidez hau. Eta hau, eszenario zero, eszenario zero, zende guztu 6 dira, ezta? 6 antzeslan, ordan elkartu zituzten antzeslan horietako zuzendariak, eta zinema zuzendariekin, afinak direnak edo, ez? Agian hori, bueno, hizkuntza bera hitz egiten zuten, bakoitzak bera arloan, zuzendariak elkartu. Zinema eta antzerkia. Gu Carlos Márquez Marcetekin egin genuen, Pablo Messiesen da. Las canciones sobrarekin, ez? Todo el tiempo del mundo. Hori da, es que Todo el tiempo del mundo estrenatu genuen 2016an. Ostras! Horregatik batean, pandemian, dei hori, ez, jaso genuenean nola, baina ze proiektu berezia, ze arraroa, espero ez genuen gauza bat, eta batean garrabatzea, hori konfundamentutik atera bezain laster, HBO-rako, Todo el tiempo del mundo, ez, gure gainera oso obra maitatu ez dela guretzat, oso berezia, ez, Madrileko konpainia horrekin. Eta batean HBO-rako, hau, eta oso polita izan zen, garrabatu genen 2 astetan, gainera zen hori, ja obra bat genuela ja gordeta, oso txukun gordeta. Baina gordeta. Eta batean 4 urte ondoren, bueno, azkeneko boloa izan zen 2018an, beraz 2 urte. Vale, 2 urte, bai. Eta batean, eta grabatu HBO-rako, ez, kamerekin eta deneta, gauza bat. Eta egokitu, ez? Egokitu, noski. Lenguaia horretara egokitzea oso berezia izan zen guretzat, zen azkenean ze teatroa ez batekotasun
hori galtzea, ez? Eta beste zerbait sortzea, igual. Bai, eta beste modu batez kontatzea historia hori, ez? Bueno, kriston zuzendarien eskuetan geunden, beraz, oso lasai eta oso gustora, baina bai, da amets bat izan banu bezala, ez? Hori gertatu izan zen, bai, hori 2020an gertatu Gainera, genuen. bi astetan, ez? Bi astetan, eta hori HBO-n dago, ez? Bueno, hori du, eske zinema oso gauza raroa da zen. Hori grabatzen duzu eta, betiko hor dago. Bai, hau bezala, elkarrizketa hau ere, betiko hor egongo da. Karo, orduan gero ikusiko dugu elkarrizketa urte batzuk barru, eta esango dugu, hemen geuden, 2021 urtean. Hori da. Abenduan hemen. Gauza hauek kontatzen. Eta gero denborak, distantziak ematen duen perspektiba, bai. Perspektiba berezi eta arraro eta nola inasible hori, ez oso misteriotxua da. Baina bai hori gertatu zen. Justo hori pandemia momentu horretan, konfinamendutik aterata. Bai, hor dago. Eta ez egonkortasun honi buruz hitz egiten, ez, COVID-ak igual ekarrita edo, baita ere, industria honetan ez egonkortasun horrek, noizbait gertatu izan zaizu, ze leheno hitz egin izan dugu, nola zu antzerki edo mundu honetan aurkitu zuen zure txokoa, ez? Baina batzutan, ez egonkortasun horrek emanan dizu lako bertigo moduko bat, ez? Bertigoan bizi gara, Bizi zara, bai. Antzesle, aktoreok edo sortzaileok beti... Ez ausartzen esatera beharrezkoa dela bertigo hori, baina ez da, gauza bat da, sortzaile moduan bertigo batean jartzea, eta beste gauza bat da, lanak berak, krisi ekonomiko konstante batean, egotean, beharrezkoa da, ez da beharrezkoa. Hori da, gu sistema honetan edo sortzaileok edo artesteniko mundukoek dugun leku desegonkor hori ez da beharrezkoa, aldrebez. Osea, beharko genuke beste leku, Bertigoa diozu positiboa dela zentzutan imaginatzen dut, ez? Sortzeko moduan, ez? Zu daukazu hor gauza bat buruan, ez? Eta ematen diozu forma eta inoiz ez dakizu nola suertatuko den, nola hartuko duen jendea, edo ze... reperkusio... Osa, galderak erabiltzen ditugulako dispositibo moduan. Orduan, galderan bertan bizi gara. Gai bat aurrean jartzen dugunean eta harremana, sortzeko hirugarren gauza bat izango, obra bat den edo diska bat den edo arte plastikoa den, baina gai horrekin harremanatzen garenean galdera batean bizi gara eta galdera horrek, ekartzen digu bertigo hori nik uste ezinbestekoa dela sortzeko, edo da horrela, ni sortzen dudan moduan, edo ikasi dudan moduan, edo, zen, dakiguna egiten badugu, ez dakiz sortze, noski, horrela sortu dezakegu, ez dela hori sorkuntza, baina sorkuntza hitza ez dakit etimologiko. Ez, ulertzen zaitut, bai. Baina badakizu, dakiguna egiten dugunean... Ez dugu ezer berria edo, gure baitan berria den ezer... Claro, zer da sortzea edo... Aurkitu. Eta beti, lan bat iristen denean, iristen zegunean, iristen zaidanean, esaten dut, ez dakit zera aterako den. Ni nirea egingo dut, baina ni beste lagunekin lan egiten dut, edo beste lankideekin. Eta egunean, antzerkia izan de bateko horretan gertatzen dena, bertigoa da. Baina grabatzen dugunean baita, etortzen ez eta esango eta, ni buruz hitz egingo dut, edo, nire burua nola aurkezten dut, baina gero hemen gertatzen dena, hemen gertatzen dena da. Bertigori bizitzea da, azkenean, Bai, egia da. Osea, ezin duzu dena gehiagi prestatu. Ez gero, aldrebes ateratzen dirako gauza. Claro, beti hori. Ez dakit ezerrez, ez dakigu ezerrez. Osea, bertigoa bai. Sentitzen duguna eta... Sortzekoa bai, osea, zu hori noski dinamikak, prestatzen dituzu eta, edo lan arloan, urte hau,
urte honetan, Bai, honetan... sorte handiarekin, bi proiektu hau egingo ditut, baina gero urtea, eta bizitza, eta erabakiak, eta ekonomia, eta krisi, osea, gero denetari gertatzen da bidean, orduan, hori nire arloan, ja plus bat daukala, arte eszeniko munduan, baina uste dut baita, bizitzea pizkat. Baina bai, gurean bai, eta gainera hori, zaila da, zaila da, bueno, hori, batzutan autonomo moduan gaude, beste batzutan... Kontratupean, osea, beste batzutan... denetari. Kobratu gabe. Kobratu gabe, edo diru eskatzen segun eta momentua, edo lau lanekin, edo batzutan... Toperaino baita ere. Toperaino, eta ezin duzu, nahi duzu moduan, lan bakoitza burutu. Horrela gabiltza beti, ez? Eta ez esan behar du proiektu honi, eta joan den urtean, ez, negoen langabezian, eta urte honetan, ez? Lehen hitz egin dugu, ez, gertatu zitzaizula aurrekoan, ni joan nintzen las canciones Mesiezen, las canciones ikustera, eta zu horrego martzinera pensatzen nuen, ez, aktoresan moduan, baina ez zeunden zu. Claro, gainera zen hori, Madrileko nire kompainia maitarekin. Claro, eta Iruñan, ez, zure jaiote asko egin dugu. Eta justo hori nire jaioterrian, baina komentatzen nizun hori, gero Barakaldon egon ginela, 2019an. Hori, eta oso polita izan zela, zen hori bai sentitu nuela, etxe moduan, Euskal Herrian egotea. Eta momentu batean hori hautxo polita, nik abesten nuen, antzez lana momentutxo polit batetan. Bueno, politet nahiko gogorra, Oso gogorra. Ikusi zenuen, eta zen aizpari hor, ez... Bai, eta gainera ez da, konfunditzen ari zen, baina ez da zu kantatzera ausartzen zaren momentu horretan, ez? Hori da. Momentu horretan arte... Ze historia da hori, familia horretan ezin dela, ez? Abestu? Dela abestu, ez, kriston zentzura dagoela. Eta batean nire pertsonaia, ez, hori, hausten du eta iraultza egiten du. Hori da, ahotsarekin. Ahotsarekin eta txikitan, ez, amak abesten ziren nana horrekin, ez, orduan aizpari nola esaten dio, hori abestuko dut, abestuko dut. Eta zen hautsi behar dugu, ez, tristura edo dolu hau, etxeko dolua apurtuko dugu. Eta Eta orduan zuzendariak esan zidan, Euskal Herrian geundenez eta Barakaldon geundenez, publikoari eskatzea laguntza. Orduan hasi nintzen, hortxo polita, eta lagundu nazazu mesedez. Eta hasi zen, publikosa. Hortxo polita, eta nire, eta hor, ezin izan nuen jarraitu, ez? Osea, unkituta geratu nintzen, eta hasi zen publikoa abesten, eta... Zein polita. Eta hori bai bizi izan nuen Euskal Herrian, nintzen Iruñan egon. Baina, bueno. Baina momentu hori eraman nuen betirako. Zuretzako. Bueno, gauza magikoa bizitzen ditu. Hori da, bai, antzerkian gertatzen diren bateko horiek, eta segurazki zu emozio horrekin zeundela ere, azkenean transmitituko zenuen, eta publiko ere seguro emozio horrekin zegoela, ziur nago. Nere gurasoak, anai, etorrezakuñata, eta, bueno, familia hor zegoen. Eta oso polita izan zen. Momentu hori, bai. Oie, tira baita ere, mundu honek ekartzen dituen momentu hunkigarri horiek, ez? Emozioekin hor, konektatzen zarenean ez ezagun batekin, ez? Eta batean sentitzen duzu hor, ez? Magia hori, ez? Bai. Karo, inoiz ez dakizu gertatuko den, zu obra bakizu, esango duzuna, testua, eta dena oso neurtuta eta entsaioak. Baina gero, ze publikoarek. Karo, gu baita, Madrilgo lanak egiten ditudanean, edo antzez lanak eta bira egiten dugu estatuan zehar. Karo, segun eta ze herrira edo hirira joan, oso publiko ezberdin, kulturalki baita. Bai. Ez da gauza bera, bueno, obra mota bat, hori, Barakaldon egitea edo, edo Sevillan. Claro, estatuan zehar mugitzen zarenean, ikusten duzu, ezberdina den, eta magia hori esaten duzuna ez ezagun batekin, elkar ezagutzen duzun aldiro, momentuan, ze gertatzen den, hori, bi mundu, elkarrekin, bi mundu ezberdin elkarrekin, jartzen dituzuna, eta hirugarren gauza bat batzutan sortzen da, eta hori oso polita da.
Eta bestetan, pues, no esaten dut, tiras de oficio, eta aurrera, eta batzutan ez dago magiarik, eta ez da zer gertatzen, lana da, eta batzutan oso mistikoa jartzen garela, eta oso romantikoa jartzen gara, eta batzutan, bueno, pues, lana egiten duzu, eta aurrera, eta batzutan ez da hori momentu hunkigarri hori gertatzen, eta ez da zer gertatzen, zu aurra jotzen duzu, eta historia kontatu, eta bueno, eta horrik ez du esan nahi, ez dela... Baliogarria edo ez dela, bueno, ezakite... Kalitate honekoa edo... Bai, edo... Ondo dago, bai. Bai, baina egia da nik uste bai gizartearentzat, horrelako egoerak naiz eta ez zu antzesle moduan egunero egiten duzunez, ba igual ez duzu magia hori sentitzen ez, baina antzerkira joaten den pertsona igual momentu orotan ez du hori sentitzen, baina sentitzen duenean nik uste hori dela gizarteari ematen dion gauzarik garrantzitsuna ez artean. Ze, azkenean aktoreak ez biluzten zaret edo gara hor eszenatoki gainean eta bizitzan zehar askotan biluzte hori kozan zaigu pilo bat, ez? Emozionalki biluztea eta orduan momentu horiek ematen digute hor arnaz hartzeko edo espazio bat, ez? Bai. Bai, bueno, antzerki eta zinema eta pelikula. Baina bai sortzen dutela nola, bueno, ispilu hori, ez da? Ispilu hori, ez? Bizitza representatzen dugu. Aurrez aurre jartzeko eta batzutan ez estatzen dugu aurrean daukaguna, beste batzutan bihotza irekitzen digu, beste batzutan hotz, ez, geratzen gara, beste batzutan hausnarketa bat, ez, etortzen da, baina hausnarketa gien etortzen da, astera. Bai, geratu zaizun zerbait, ez? Hori da. Obra artistiko bakoitzak baduela bere bidaia edo bere dispositiboa edo publikoaren bidaiari buruz, hitz egiten dugu batzutan, ez? Obra bat sortzen ari garenean edo pelikula bat egiten ari garenean, ez dakiz zer. Ze bidaia izango du publikoak, ez? Nola izango da... Eta batzutan ez dakizu. Ez, publikoak egiten du obra. Antzerkian, baina irudilana egiten dugunean baita, ez daki... Aurrez aurre jartzen duzun arte, ez dakizu zer egiten ari zaren. Norberarengan, bai. Ez dakizu, hau den salan montatu duguna edo idatzi duguna edo, baina gero publiko aurrean daukazunean edo pelikula estrenatzen denean hor ikusten duzu, zer egin duzun. Bai, ze tekla ukitu dituzun ez, eta ze pertsonan ze tekla edo. Eta batzutan ez dakizu denbora pasatzen den arte edo zer egin dudan edo zer gertatu zen hor, ez? Enkuentro horretan, ez? Bai. Elkarteratze horretan edo. Elkarteratze horretan ez dakizu zer gertatu zen. Ez, denbora pasatzen den arte, ez perspektibaren hor. Baina bai, oso interesgarria da. Alkimia hori. Eta bizitza osoan zehar egin dituzun proiektuen artean, egon dira horrela espezifiko batzuk izan direla garrantzitsuagoak edo zerbaitengatik edo... Bai, karo. Inflexio punturen bat edo... Nik uste lan bakoitzean edo prozesu bakoitzean edo proiektu bakoitzean... Karo, bakoitzak bere, esaten da, bere altxorra, ez? Dakar. Proiektu bakoitzak bere altxorra dakar. Bere bidaia, bere bidea dauka eta simbolikoki, bueno, zer eskatu dizun edo zure tresnak, ez? Lan egiteko tresnak jarri ditu hor, ez? Jokoan baita, ez? Zakit, ezke ni lan bakoitzari begiratuz gauza bat esango nizuke, claro. Honetan, ez, aurrez aurrego nintzen honekin, edo kriston erronka izan zen honengatik, edo hau oso erraz, ez bizizan nuen, edo lan hau dirua ateratzeko izan zen eta listo. Baina hori, bakarrik ez dugulako sortzaile lan egiten, ni denetari lan egin dut, tabernetan, klaseak eman ditut, dendetan lan egin dut, denetarik egiten dugulako, orduan baita da nola etapak, ez? Bizitza etapak. Proiektu honetan nengoen, baina baita honetan lanean, ez? Nik uste bizitza eta lana beti hor dago, elkarrizketa batean, dantza batetan, ez? Orduan, bai, denetari, lan bakoitzak badu
bere xarma eta bere itzala, baita, ez? Edo bere erronka. Bai, beti. Edo ni horrela, intentsitate horrekin bizitzen dudalako. Baina, bai, eta gero daude lanak hori, etxe apagatzeko eta... Bai. Eta jazta. Gehiengoak egiten duen moduan, ez? Bai. Eta gero esan duzu baita ere orain aktoresa moduan egoteaz aparte baita ere zaudela sortze lan horretan, ez? Bai. Hemen Iruñan, eta kontatuko diguzu pixka bat horri buruz pixkatxo bat gehiago? Trapuzikinak obra hori da. Maialen Diazurrizarekin batera Loremore antzerkitaldea sortu genuen. Herriberriko jaialdian, egon zinete? Herriberriko jaialdian egon ginen joan den urtean, Maxima Estrella pizarekin, hori izan zen gure lehendabiziko obra, Loremore antzerkitalde bezala, eta da Luces de Bohemiako egokitzapen bat egin genuen. Eta aurten geuretik sortuak deialdia, Udalbiltzako deialdia, eri esker, euskal sortzaileei eta eskerrik asko. Eskerrik asko kamarminatu gezen hau, beharrezkoa da, eta gaude eskertutak benetan, ze, karo, ekoizteko, dirua eta zirkuitoa behar dugu baita, ez, gero, hori... Mugitzeko eta... Eta oso garrantzitsua izan da, deialdi hau, eta diru laguntza, eta bultzada hori, eta euskal kultura imateriala baita ez bultzatzeko. Eta gure proiektua, Trapuzikinak, da garbitokien inguruko antzezlan bat. Ikerketa bat egin genuen, egonaldi bat egin genuen, egonaldi artistikoa Oiartzunen, eta hor egon ginen garbitokien inguruko dokumentazioa, ahotsak web orrian, eskerrik asko baita zen, kriston testigantza pilo jaso dituzte, helduen testigantzak, nola egiten zen lan garbitokietan, nola zen prozesua, garbiketa prozesua, eta nola emakumeak egiten zuten, emakumeen lana zen hau. Biltzen ziren hor, oso lan gogorra zen, garbitokietan egiten zutena, batzuk kobratzen zuten, beste batzuk etxeko arropa garbitzen zituzten, baina elkarrekin orduak eta orduak lan gogor hori egiten aritzen ziren, batzutan egun bateko edo bi egunetako lana, egun osoa hor, eta lixiba egiten zuen, denetarik, segun eta garaian. Eta abestiak abesten zituzten, abesti pilo abesten zituzten, jaso egin ditugu, batzuk oso ederrak, lan ematen zuten orduak, eta bere etxeko gauza kontatzen zituzten elkarri baita, ezta? Beretsu, Trapuzikina ditu diogo gari, baina, metaforikoki... Bizentzutan, ez? Bizentzutan, ez? Nola gure galdera printzipalak ziren, lana, ez? Eta omenaldi bat da, azken finean omenaldi bat da, emakume hauen lana, ez? Eta, eta hori garelako gu gara baita, eta hori oso garrantzitsua zen guretzat, kontatzea, eta hori, botatzen ditugun galderak, metaforikoak eda, horren inguru ikertu dugu. Zela lana, printzipala, baina baita ere zer dira Trapuzikinak guretzat, zer dira Trapuzikinak niretzat, eta nola garbitzen ditut. Eta bestea da hori, ea jabaden garbitzen duen hitza, hitzaren bat. Garbitzen duen hitza, existitzen da, ez? Horretan ibili gara. Ze interesgarria. Bai, benetan guretzat izan da opari bat, eta horretan gabiltza. Horren entsaioak hasiko ditugu. Testua gutxi gora bere itxitaia, egonaldi ondoren. Testua pion artean egin duzuen, Maialen eta zure artean? Bai, baina egonaldian egon ginen hori ikertzen, baita Laura Villanueva aktorearekin, hemengoa dena, eta Lucia Esker ekoizpen lanan, eta gero kriston ekipo artistikoa daukagu. Musikarloan Arkaitz Martínez, gero Alaia Martin bertsolariari laguntza eskatu diogu baita bertso bat egokitzeko, Orekari estudioko baita diseinua eszenografian, Aiona Lakuntza, esatu dut ekipo artistiko horretan gaudelako orain, eta gu ezer ez garelako ekipo
Oso ez badugu gure, karo. Noski, azkenean Gu guztion lana da, dakiguna dakigu eta gainera guretzat erronka bat da, Osa, zuzendari, autoretzat, aktoresa, hori baita ere, guretzat kriston erronka dela, eta... Maialen ere aktoresa moduan dago? Bai, zuta Maialen? Hori da, Maialen, Laura eta Eurok. Sortu eta Maialen eta biok zuzendari lana egingo du. Sortu, zuzendu eta idatzi. Wow. Bai, bueno, Maialen autore... Bai. Kriston autorea da, orduan, ez dut, menos mal. Baina hiru gauzak egitea nahiko potentea da, Baina, bai, egonaldi, bueno, eta sorkuntza dispositibo lanan, egon gara baita, osea, sorkuntza dinamikak ekarri ditugu, oso antolatu horre edukia eta materiala, bota dizkizun hiru galdera horiek, osea, sortzeko hiru galdera horiek hor jarri genituen eta antolatu dinamika, hori oinarritzat hartuta, edo? Eta gero dokumentazio lana, testigantzak, eta Oiartzuneko kulturgiekin baita kontaktuan jarri gara, Metokuadroka taldearekin, hemen daudela baita ikertzen, Oiartzungo talde bat. Eta, denetarik, egon gara baita mosaiko eder bat egin zuten, Alaia Gaztelumen diseinatu zuen, Oiartzunen, oso labaderoan, garbitokian mosaiko bat egiten ari zira, osea, denetari, egon da kriston mugimendua horren inguruan. Eta, karo, oso polita, eta, beti denbora falta zaigu gehiago ikertzeko, edo jende gehiagorekin elkartzeko, baina, egin duguna, daukaguna, estrenatuko dugu. Primeran, eta ekarri diguzu zure garbitoki propioa gainera, ez? Eskatu zeniaten zerbait, sorpresen bat ekartzea, hemen jartzeko, eta ekarri dut garbitzeko taula. Ekarri dut trapuzikina obraren harira. Eta, horretan gabiltzelako orain. Erabiltzen duzu horretxean? Keba. Sorkuntza prozesuan ondoren. Osea, entsaio gaida dago tintea, pixka tintea daukala, zen hau Oiartzunera eraman genuen. Eta urarekin egon ginen hor garbitzen, probatzen, baita soinuak garrabatzen, zelako soinuak egiten zuen, hor espazio sonoroa baita sortzeko, eta hau erabili genuen Oiartzunen, eta, ekarri dut, hori entsaio salan egon da... Gure lehenengo hornidura, ze azkenean, zuzara lehenengo gonbidatua, bigarren demonaldi hontako lehenengo gonbidatua, orduan izango da, lehenengo gauza, osea, jarri nahi duzun tokian. Bale, baina herriko dut. Noski baietz, bai. Lendabizikoa. Lendabizikoa. Arropa garbitzeko taula, hemen, hala. Emakume horien omenez, herriko dugu. Primeran. Ze polita ez, horrelako gauza simple bat edo, eta horrek ekarri ditzazken galdera guztiak, eta... Ez hori egiten dugu, sortzaileak horretan gabiltza beti ez, galderak, eta, erantzunen bila edo, bai. Uste garrantzitsua dela, galdera irekiak botatzea, eta bakoitzak zer egiten dion horrek, baina... Eta ze interesgarria baita ere ez, azkenean, aipatu duzu, Laura, Maialen eta zuek azkenean, Laura hemen dago, baina Maialen eta zu, zaudete hor Madrilen ez, baina hor lortu duzu hor konexio hori ez, aurkitzea eta horretan jarraitzea. Mugitzen gabiltza, Eta harreman horiek ez. Beti joan eta itzuli ni 2015-etik hemen ibili naiz baita, La Caja Flotante, Jonera Izatekin. Bai, katastrofe egin zenutela, ez? Katastrofe, Fuera de Juego, Grismar, Herriberrin, Marcela, Pieza Herriberrin, oza, lau antzeslan. Ni katastrofe ikusi nuen? Hori da, oza, Jonekin, La Caja Flotanterekin, lau antzeslan egin genituen 5 urte horien zehar, oza... Jonera Izoz baita ere, adibidez mengoa dela, eta horra elkartu zarete. Eta egon ginen, 2015-etik, orduan ni hemen, beti mugitzen garela. Bai dela lehendabiziko euskerazko proiektu handia, oza, sortzaile moduan, Bai. Eta niretzat hori oso garrantzitsua da, eta pospozik nago, eta Mailenekin eta Kriston ekipoarekin batera. Bai, eta, eta deialdi honi esker, ez, gerotik sortuak oso garrantzitsua izan da. Eta jarrai dezala. Beste euskal sortzaile, aukera hori izateko, ez? Zerbait eskatu beharko bazenu, edo? Zer izango litzateke? Horrelako gehiago, edo... Horrelako gehiago, guztiontzat.
Eta bai, bueno, pues hori, lan egoera edo lan baldintzak hobetzeko guretzat baita aukerak izatea, kontatu duan goretik sortuak udaltzako aukera ez, baina hori sortzeko espazioak, ekoizteko diru laguntzak eta gure egoera lan baldintzak hobetzeko. Baina, bueno, hori da gure lan arloan, ezta? Bai, gero ja. Eta pertsonalki? Mikeleri zer eskatzen diozu? Ezakit zer eskatzen diodan. Ezakit, ezo galdera... Osa zaila da, ez? Baina, bueno, ezakit zer eskatzen diodan, ni munduari begira nago, beti. Ni beti munduari begira, ez? Nago. Eta nahiago, hori, eskatzen dut mundu osasuntsuago bat, ez izatea, eta krisi gogorro honetan, beti egon dira krisia, baina serio batean gaude, eta adi egon behar gara, eta arreta, eta nola, ez? Hori, esaten dugunean, emakume, haiek izan zirelako gara, jaso behar dugu, nola egin zuten, nola egin nahi dugun, ez? Eta, bueno, ez itzen, ez? Aurrako baita nola nahi dugun, ez? Etorkizunera begira. Bai, hori oso ondo pentsatu behar dugu, eta eraiki, eta oso kontzienteak izan, eta elkarrekin egon, ez? Batzea, ni munduari begira nagor, ez dakit ni oso... Kuriosa zara eta oso... Bueno, kuriosa edo, bueno, keskatzen hauelako, egoera, eta... Ni ondo nago, ni kriston ez du privilegiatua da naizela, eta kriston sortea daukadela, eta hori ospatu eta erabiliko dut, ez? Beti. Karo, nire eremuan, ez? Zure aletxoa edo... Artezeniko eremuan, baina inurritxo bat nahi, osakizit. Bueno, inurriak oso langileak dira. Bueno, hori da daukaguna, lana egitea, hemen ez dago... Osa, bai dagoela, sortearen, ez hori. Baina lana da, lana egin behar dugu, eremu guztietan. Orduan zerkatzen dut, hori, hobe egotea eta kontzienteak egotea eta elkarrekin lan egitea. Ez zen mundu nahi dugun, eraikitzeko eta... Mila esker, Mikele, bai. Mezu honekin geratuko gara. Bizkat epika eta bizkat orokarra. Bukatuko dugu, bum, batean. Orain teloia, itxi. Eskerrik asko itxaso, eta eskerrik asko, eta ze programa polita eta oso garrantzitsua. Mila esker. Eskerrik asko gonbidatzeagatik benetan. Zuri etortzeagatik. Plazer hutsa.